Kaixo henei, emendik gutxira, Disney lorka nahi turiko joku bat da karta joku bat, eta nola karta jokoak asko egin dituan, erakutsiko dizuet nola jolastu joku horretara, bale? E, orain, dago aplikazio bat, dala monolako simuladore moduko bat, bale? Osea, jolastu diteke online, e, joku honetara, e, naiz eta joku bat erakoan abuztuan, orduan. Hortarako e, zer egin behar da, Bueno. E, hau lorkania da, baina bueno, ez du, ez du e, ikusten duzuen bezala irugarren notizian jartzen du Pixelborn de Car Game Simulator. E, lorkana support. Is live, bale? Horrean horrea sartuko bea. Nola ez daukan berri gehiago, e, zuzenean sartuko naiz, e, ba hori gertatzen da webera, bale? Dala, e, -em. Basikamente, e, Draven kompartituta on e, artxiboa da, bale? Eta orduan, e, Draven dago kompartituta e, Pixelborn 002 jartzen du nau bale? Orduan, hau deskargatu behar da, artxiboa deskargatzea normal, bale? Eta orduan, hau hartuko zaigu, bale? Orduan, hemen, e, E, erauzi hemen ni hemen bale? Bertan aukeratuko dugu nora erauzi eta eta jazta, pues hor hor jarriko dugu hartxiboa. Behin hori eginda, hau ikusiko dugu, bale? Orduan, e, hemen pixelborn.exeri emango diogu eta hau agertuko zaigu, bale? a ber, hobeto jarriko ez. Bale, olako zerbait. Orduan, hemen bi modu eukiko ditu honekin, e, honea sa, sartzeko, bat izango da e, gombiatu bezala, eta beste izango da e, kontua sortzen. Bietan funtzionatzen du, ez berdintasun bakarra da e, Patreon bat dago zerbitzeriak mantentzeko, orduan e, e, gombiatu bezala sartuta, pues, Patreonaren gauzak ez genituzkikiko, baina hori da, hori kenduta, oza, Patreon ez balen bau kazu behar Vale. Eta ez da derrigorra, gorra, eh? Patreona gabe, e, eh, bueno, Patreon da, e, eh, pues, hilagetean, x, diru emateko mobila bat, e, eh, zerbitzariak mantentzeko, bale? Orduan, ez da derrigorra, beraz, e, eh, Patreon egiten balen baduzu... E, eh, pues, agian merezi du e, kontua sortzeak eta bestela ez. Hori da zuen tasun Eh, vale. Orduan, sartzen gea, vale? Bueno, ni gau ba, kontua baino ba, dana la pues. Eta hau da ikusiko eguna. Aber hemen txikitzen duten pizka bat e, hobet ikusteko, baina. Vale. Eh, norbete patrona badu hor jartzen dio, baina bueno. Orduan, behin hemen gaudela, bale, pantalla honetan gaudela, eh, honea jonda, hemen aukera batzuk dauzkagu, pues bastante klasikoak, bale? Jolasteko aukera daukagu eta kolekzioa konturatuko zineten jartzen dula ez dagola irudirik e, ez dagola irudirik e, eskuragarri edo erabilgarri baina zer egin behar da horretarako Bez. atera behar da mendik Osea, nahi eta sartu nahi horretara banek gertatuko zen baina bueno. e, ba, pixkat ikusteko gertatu zaiona jendeari vale? orduan karpeta ontara jun behar da eta jetxi behar e, irudi guzte hauek, bale? Kartak dia. Eta behin irudi hauek deskargatuta, hemen pixelborn data jartzen duen lekuan eman, streaming assets, karts, eta hemen kopiatu behar da. Eta, bueno, orain e aktualizatu da, eta daude e, karta guztia pegatuta, bale? Orain, berriz, e, bueltatzen gea e, Pixelbornera, orduan, Pixelborn, Pixelborn.exen eman da, sartuko inateke aplikazioan, jongo inateke gombiatu denera, edo e, sartuko nituzke gure pasait eta mm, e, zaira biltzale imeile eta pasaita, e, eta sartuko litzateke e, aplikazioera. e, hemen orain kolekzioa joan eta ja hemen daude e, irudiak. Hori izango litzateke guztia, orain eingo genuke gure deka hemen daukat dekuat dela probatzeko, vale? Eta e, jolasteko pues play hartzen duen e, ontara joan gineteke agian mm, txikituko bat bat gustako. Osa, uste dut intuitzen dala, e? baina, bueno, e, hori. E, en play, ¿vale? Test ez da probatu, oza, sea, test eh, ez da erabili behar momentuz, gero agian hor eh, jungo da eh, pues, botekin jolastekoa edo danagarakoa, baina momentuz. Eh, PVP dago, eta ya está. E, eh, gero jarriko ituzte, txapelketak ingo ituzte, bueno, gauza kegongo vale? Gauza interesgarri bada, e joku honena normalean karta jokutan ez dena gertatzen eskuragarria duen karta guztiak egongo dira jokalari guztientzako ez da e karta bakoitza lortu behar tal hemen daude kartak bale kartak daude eta ikuste ditugu karta hauek bale filter zien manda hemen goian agartuko zaizkigu gauza Hemen eman da adibidez. Agartuko zaizkigu hauek. Honek nahi du. Karta hauek eh egongo dia baino orainikan ez daude prestatuta nola izateko erabiltzeko. Orduan, hauek jongo dia e, desblokeatzen. Eh egunero edo esan du esan dute sartuko dituztela aktualizazioak eta pos adibidez azkenengoa aktualizazioan hiru karta berri desblokatu zituzten eta hori ba espero da aste batean edo egotea karta guztiak. Ez baituzte karta gehiago anuntzatzen, baino e, momentuz e, dauden kartak egongo dira aste batean edo. E, pues hori hemen ikusi ez ezue, pues e, ba, tipoka, vale, edo karakter hemen ink, dala, bueno, kolorea ez e, bi kolore erabilitezke bakarrik, orduan jarri zakezu da dibidez. Green, orange, eta agertuko zaizkitzu egin horan, eta orduan pues, aukeratzen dituzen egin Nola aukeratzen da, pues... Ah, bueno, klar, ez nago lamazo egiten, nago, bueno, berdu, e, hori ez. Eh? Eta hemen kostea eta bar. Bale. Osea, egiteko e, karta sorta, karta multzoa e, ezakit nola deitu behar zaion, nola, nola eraoki egun deitzea ofizialki baino hori egiteko, bale? Dek jartzen du lekura joan berrea. New dek. Eta hemen, e, pues bidez. Ariel nahi balen badagu, lau aldiz. Lau aldiz ematen dugu. E, lau da topea, bale? Osa, lau, e, eukietzak zukartak lau arte. Eukietzak du bat, bi irulau edo ez da bat, klaro. Bale. Aladin, Efe. Vale, ahora la jungle. Es que carta que hay que tener eh? aleatorio que inicia, pues porque en men y senajar con nuque, eta en mango de niño que gordo con nuque, ah, bueno, claro, y carta que guardia, ehm... orain uste berro irekin funtzionatzen dula baina hori da karta gutxi daudelako baina berez eh, hemen kaste batera 60-rekin egin eh, berdia dekak bale orduan iniz, probatzeko honek 60-rekin sa probatzeko hau 60-rekin egin, egin det hemen egin eh, det dek bat probatuko detena baina oraindik ez daude eskuragarri karta guztiak orduan karta guztiak eskuragarri da denean bas agertuko zaitu hau eh, eh posondo Vale. Bueno, probad seco, ya me han olvidado. Tajo la partida. Esa madre tenga hasta bata. jarriko itutela behian, e, deskripzio kutxean jarriko itut e, estekak deskargatzeko nahi bali maizu de, bale? E, m, orduan, haibiez, ninabil bastante tematua kartak euskeratzearekin. Neiko erresa bueno, neko horreza. Kartak euskeratzea posible da. Nola posible? Bueno, hartzen dia artxiboak, uste torla dela. Hartzen dia artxiboak, e, kartenak, eta jartzen dira izen berdinarekin e, karpeta berdinan, eta horrela printzipioz funtzionatu beharko lukete. Agian ez, bueno, hori da testeatzea, baina holako zerbait izango da, antzeko zerbait izango da. E, dauka momentuz, e, akats bat, zuzentzekoak dianak, baina horrein ikan ezago zuzen duta, probablemente gaur, ezakit, Eta da, partia bat era sartzen zehanean, ez bago inorrez e, ezintzea atera Har, erratuko dut. Baina. Ez duzten ateratzen ordua. Zergin behar da, e, itxi behar da, piskat hola da, baina bueno, itxi behar da e, aplikazioa. Así que bueno, eh, itxingo dut pixka bat, sartzeko. Eh... Sartzen ba, gero eh, e, guztian moztingoet. ingo dut. Vale. Hmm. Partidan sartu gea. A ver. Txendu. Bale, partian sartu bea, orduan. Eta karta bokatera dira. Mm -mm. Hau ez dut nahi. Hau ez dut. Hau ez dut nahi. Bale. Ez dakit niko zondatea zeiten, bueno. E, gantu botakoet mane izatea. Bale, man, mana izatea, vale, mana errexea da, aziran. Eta honekin ez dituzten, ez? Bale.

Eh, descarta tiene un barruda. Vale. Guti, Eta orduan, pues, e, así eran, manas coescatza y zuten carta, descarta, pues da bastante auquera erresia. Que en Eh, vale, a ver. Au, botako et. Vale. Eta... Honekin... Vale. Oantxe, eta zeit karta bat, orain arte puskatuta egon dana, osa, bueno, puskatuta, ez du, e, funtzio batek ez zula, ez zula funtzionatzen, eta aurreko, e, bueno, streamak ikusten badituzue, e, ikusiko zuen, nola, ateratzen karta, eta ez du egiten e, Diruinez Diruine zoren konponduta dago, hau da, de, de Wardrobe karta da. Diruinez, zoren konponduta dago, asike ikusi behar dugu, haber, e, oza, kuriosia ikusteko ea Ahora funciona todo. Vale. Um, Había de traco de tao. Es que hubiera eso nada, eh. Carta. Ahora. Bueno, ahora traco de tao. Tao Nekin. Bota cohet. De... O nea. Vale. botako eta e, puntu bat ingoet. Baila. Ogei puntura arte, horrendik, bueno. ah, mantxo entzea junda hau, eh? Bibi. Beste haman asko hartzen. Baila, joditu dit. E, nire karta bastante ona, ma bueno. ei hau aterako dut hau aterako dut bale orduan Aina izpizka bat xaxeatzen, zan, e, momentuz usteet, e, bo, aina izaiatzen bale? Ateratzen bitxo asko eta esaten, erasotu nazu, erasotu nazu, porko bestela egingo ingoizkizutu. Osa, hori da nire, buruan dagoena, vale? Berak ze interpretatzen ja, bainoan e, hortarako The World, The World of eta eta honek ere maleficientek egiten du e, bi puntu ite ditu. Da, e, puntuak dira, e, kartan eskuinaldean dauden bi, bi markatxoiek, ba, ikusten, ah, bale, ikusten da zuen bezala, honek bat dauka eta barrez. Vale, vale. Vale, ahora en punto aquí que te y tú le necesito un ítem, así que bueno. Eh... Vale, hago el que de... mareoarekin dela e, ateratzen dian e, txandan ez zindute jolastu, bale? Txanda bat itxin dute. Bueno. Orain egin, osea, erasotu ditzakete hauek, ba, kao, eske The Wardrobeak mm, asko iragazio. The Wardrobea e, atzo, ez e, zego norrela, bale, ez, ez dukan, ez zitun puntuak irabazten, eta gaur bai, eta horrekin asko irabazio. Bale, ebs. Ara, eskago oso karta hona da, baino... Baino, eski, horre indikan, ai ama, ai ama, e, turnoa, hori hori izan da oso larria, turnoa pasatu dut, ez ez punturik egin, eta pf, eta, eta jo ningo zait, eh? jo ningo zait, Mm, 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 mm. Pouf. E oso, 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 dago asuntoa. Ba, e, pasatu duten turnoa izan da kriminala. Izan da, buf, letala, letala. E, pf, orain, bira, pos, ba, ukazue, e, bira, partida honek erakutsi dugu goza bat, e, ez dezuena pasatzen utzi behar. <laughs> okay. Oso, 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 benetan zaila daukat, benetan zaila daukat esatea oso positibo iruditzen zait, e, zerbait egitea. Eh, porque es eso, ahora en vera, vera, ya está, eh. Yes. ba, bueno, hau da partia bat. Bai, zengo zaio. Hori, e... espero et gustatu izana. Utzeko lehen esan bezala, utzeko izkizuet e, estekak e, deskripsio kutxan. Eta hori, ba, ea ikusko, e, ikusiko dugu, ea partida kantola egun eta e, esantzuna gatik e, txapelketa kantolatzeko gaitasun eukiko dugu jokalariok eta e, mendik kutsira gaituko da e, pos, izenarekin e, bilatzearen mogu da hori, eta ordan pos, e, zu, e, o, jokalari bat konkretukigonbiatu eta beraekin partia jolaste eta guzti Momentuz, partia kaleatorioak dira, ez dago e, modurik aukeratzeko zein egin jolastu. Bai, esan da, egin dezakezula, e, ba, sartu aldi berean, pues, tipiko falgaisen eta hori behar baino goi egin ez? Sartu bi pertsen aldi berean, eta aldi berean sartzen, pues, teorikoki normalena da elkarrekin enparejatza, baino ez du zertan, ez dago ez du zertan hori gertatu, baino o, hori gertatza da. Ba hori, Eh, jarraituko ez biak egiten, jarraitukoet ez e, ezberniak probatzen, bereziki kartak e, desblokatzen dihoazen enean, e, oantxe bertan esan dute berriz, e, aste bateko epean espero dela karta guztiak egotea, eta hori. Ba, ea, hemen dikantopatzen gehan, eta ea, baten bat animatzen den, jolastera.